Gizarte bezala ikuste dugu daukeula erantzukizune mundu hobio bat eraikitzeko, eta mundu hobio bat eraikitze hortan dago behar gehiena daukeben jendiei laguntzi, ez? Eta ez ja herri mailan bakarrik, baizik eta baita mundu mailan ere. Dakizuen bezala, ja historikoki aldarrikatze be gobernuz kanpoko erakundiek, nazio hartiek, ez? Garapen edo garautako herrialdiek, garatzeko birien dauden herrialdiei laguntzeko aurrekontun 0,7 bat bideratzi, ez? Azpeitiko udalak bere garaien konpromiso hori hartu zuen, hori egingo zula eta hortik etorri da, ez? Zergaitiken, ikuste duelako, danok jarri berdeula ale txiki bat, mundu hobio bat egiteko, behar gehiena daukeben herrialdiei eta herritarrai eta pertsonai laguntzeko, eta hortako da diru hau, ez? Gure kasuan 80.000 euro jartzen ditu Azpeitiko udalak, hortako munduen behar gehiena eta garatzeko bidien laguntza gehiena berdeben herriei gure aletxue emateko. Gure proiektue El Salvadorren garatzea. El Salvadorren Zutxitotoko udalerrian basarri eremuan dauden 10 komunidadetako emakumiekin garatzen da. Proiektue ematen du gobernuz kanpoko erakunde bate Provida du izena, eta honek dauzke bere ekipue, bai medikue, bai promotorak, osasun promotorak eta abar, eta 6 hilabetien garatzen da proiektue. Proiektuen eskaeri izan 15.000 euro, udalak eman zizkigun 13.000 euro eta erdi, eta gainontzeko 1.500 euro Providak jartzen ditu. Bere helburua da emakume horiek, basarri eramuetan bizi diran emakume horiek, beraien osasun eskubideak garatzea, jabetzea, eta batik bat osasun sexual eta ugalketari buruz prebentzioa egitea. Orduan egin dira 750 eta 50 emakumeri egin zaizkie zitologiak. Azpeitiko udala babeste dugun proiektu hau Mexikoa bideratu zeon, hango elkartete batek garatzen lanai, elkarteak izan hain Red Mujeres del Bajío, eta zeon lokalizaute Mexiko hiriburutik 3 urdura gutxi gora bera, Zelaia izena duen herri baten inguruko nekazal komunitatetan. 2006ko diru laguntza honekin egin den prozesu bat, formakuntza prozesu bat. Artizautza inguruen moetzeien emakume talde desberdinekin ikastaro batzuk egin dituen behaien abilezi gestilloa abilezi lantzeko eta baita ere bere burungan sinisteko ekimen horiek aurrera emateko gai dira. Eta hor dana ikuspegi feminista bat kontutan hartuta. 2016ko laguntzia izan da 3 etxetxo egiteko. Eta danik etxe horiek egida daude. Esango nuke horrekin lortze deula behan bizi baldintzak eta bati bat emakumiek bizi duen egoera latza asko leguntzen zaioela, bere etxe duinak o txabola etxe duinak eginda. Ni lana Fundabril izeneko gobernuz kanpoko erakunde batekin eitet, dama egiten demorozio behakin ibili naiz, eta erakunde hau El Salvadorren kokatzea. El Salvadorreko edozein zonaldetan izen laizke, baina beti El Salvadorren barruan. Eta erakunde honen lana edo helburua da memoria historiko ingurun lana egitea. Gu Urola Nahualapa elkarteko kidiegea, eta lan egite dugu Nicaragua herrialdeko Ribas departamentuko Tola herriko komunidade baten, dela La Virgen Morena izeneko komunidade indigena txiki bat, eta bertako jendik egite du lan, eta bati bat zentratzea bai behar gehiena dakeben jendikin ez, bai emakumien kolektibuekin, bai bertako eskolakin eta umiekin.
Gero, 2016 diru launtzie biderau gendun La Virgen Morenako emakume talde bati aurreko urtien intzeben kosturako tailerra eta intzeben oinarritiken azite irakaslikin eta oso guztua, oso makine xume batzukin hasi ziren, baina oso guztua. Eta lortu zeben baite titulazio moroko bat intzeben lanan abintzet, eta intzituen bere gauzatxuk eta oso guztua. Eta bigarren gero hor talde hortatiken batzu zauden oso interes handixe zaukebenak jarraitzeko. Azpeitiko Kamar Saharin aldeko elkartetiken, Saharar herrien alde ite lana, eta herrialdia zehazteko orduan, zoritxarrez gure kasuen, herrialde ofizial bat definitzeik. Ez behintzet, munduko herrialde danak aitortuta daun herrialde bat. Jakingo zuen bezala, Saharar herrie hiru zatitan banatu daulako. 2016ko laguntzikin, buruz horatzen ari zendan egin, ze proiektu desberdinen dauzkeu pixketa aurreko urtetatik abilauta, alde batetik ordenadore gela badakeu, eta ordenadore gela hori martxan dago eguzki plaka eta bateri batzun sistema horren bidez, eta daukebe nolabait impresora bat eta ikas material bat erabiltze behan, ez? Horren ikas material hori berritu inberda, izen tintak, papelak eta kuadernuk eta barrak, orduan hori ikas material hori berritzeko erabili genuen alde batetik. Beste proiektu zitu, baina beste lantxo bat han ite duena da eskola hortako, ordenagailu gela hori dakeun eskola hortako, umiei gozai duin eta txukun bat ematen saiatzea, inin behin elektrizitatea eta uda, kontainarretan, bai, oso guztu, haie bizi diren tokitan oso pobrea da, eta oso benagarria benetan. Eta area junitzen nien, eta jentik eskatu ziren, laguntza pixket, bakarriken udentzako eskatzen ziten. Nik esan nio, baina elektrizitateik ez daukezute, hemen kandela zarrakin eta laguntza bat eskatzen baldin badet, eskatuko dut elektrizitatea sartzeko hemen, eta baita ere ude importantiena, garrantzitsuena izan da. Bestela, ibaire gunbe, ibai txiki bat dauke behan, daur zikinekin, eta benetan penagarria. Neu geu ere izan ginen, han lurralde hori ezagutzen, eta oso ongi etorri ona egin zigun, azpeitikoa ginela esan da, eta badira argazki batzuk badira hemen, udaletxeen badia, beak eskerrak emanez, azpeitiko herriei, eta oso eskertuta diala. Gure, esango nuke, gure lema dela, behai dagokioena itzultzea behai, eta hortan zaiatzea. Nik daramazkit, ez daki ziur, 7 edo 8 urte, Azpeitiko udalean aurkezten dute dela proiektua Salvadorerako, eta nire esperientzia oso ona da, izan nahi Salvadorren, urte asko egin nituen, ezagutzen dutango berri, eta orduan bertan egon naiz, eta proiektuan dabiltzan emakume horiekin bilerak ere egin ditut, eta oso eskertuak daude Azpeitiko udalari ematen dion laguntzataz. Eta, guretzako da, harremana beak ezautzetxugu, familisek ezautzetxugu, eta orduan da, diro bat juteana, eta beak zaiatzeie aldan ondona dana kumplitzen, esango dugu, eta beharrezko ezateken, han ez da hemen bezala leko askotatiken dirua jauleikena, o gobiernotiken eola, eta orduan, diro hau dana, desde luego behantzako, oso ondo tortzezako, oso eskertute daude, eta harreman hain zuzena daukeuk jun izen gehanin, behakin hitzetea jute geha, jakite deu hau ondo dago, bestie, hau hobeto, bestie. Orduan oso hartu eman ederrat. Laguntza bat balimak modu jarraien, baten pentsatzien lan jarrai bat itie, ez? Laguntza hori bukatzen nien,
gauzak asko saitze ditun eta prozesu hainbat eta hainbat prozesu behera eritzi dezakena da, ez? Eta azkenin baliabide behar ditun gauzak aurrean emateko. Eskolik dauzke oker espaldimano, 14 bat gela, pasiluek, metro karatu mordo bat. Orduan, urte batin hori dana berritzi, gure aurrekontutik pixket aratago gelditzen zanez. Orduan, horregatik da importanti, naiz da urte batin dauzkeun proiektu dana gauzatzeko baliabide ekonomiko eta humanuko udak eta baliabidik ez dazkeu, pixkauzak bere denbori eman behar izitebelako, orduan horregatik importanti da jasotzia eta jasotzen segitzi pixket proiektu horiek bukatzen edo bere helburu lortzen bukatzeko, amaitzeko. Orduan, zuen gandik hartu nuen dirua, proiektu egiteko oso ondo dan hartzen zuen. Diru nahiko jendie posposik, oin uda eta elektrizitatea eta komodidade pixket badakebe. Oso guztuak gelditu ziren, eskerrak zuen. Benetan, ez dakit nola eskertu zuen eskuzabala, zuen generositatea. Baina guretzat oso nahi zen da. Porque gaur egun oso zaien da olako laguntza aurkitzea, ez da? Baina Azpeititik udaletxeak segituen onartu zuen ere proiektua eta segitu dirua bialdu eta lanako oso ondo orten dute eta jendeak esan ziren, Azpeitira juta izan nien gure partez esker beroenak emateko eta erregalotxe